Ana, markagailua. Hemen hau, mailan artean, giroa ikusten. Guantxe, geratzen naiz mai batian, hola, ez dakit kartetan ari dian. Demoik nahi ganta. Eta zertan ari zaten? Zertan? Klavito. Klavito, hoi ajeakin zeikusirik baukeo? Gaur ez zerre. Ondo, konzentratuta ikuste ditut hemen, bolei txapelketa egin. Utziko izuet hemengo audioekin. Bat. Huts. Bi. Baina mikrofona zanga bi. Zetako. 0. Amezketa. Bueno, gaur nahiko partia bikaina hemen ikusten duguna, bitaldena. Eta, bueno, tanto erra. Iker López. Hemen giroa berotzen ari da, ikusten dezuenez. Klavito. Ezin izan du salatu Astasoaren Kidea, bosna markagailuan. Sei eta bost. Gerozta gehiago, taldeak saiatzen ari dira, 3 ukitutan ematen jokaldea. Hori importantea, ondo prestatu behar da erasoa, ahalik eta eraginkorren izateko. Makillari ematea, beti dakar tanto galtzea. Askotan tantoa iteran presaz, tantoa galdu iten da. Burua erabili behar da eta hotz.
kolokazioarek geozta saren ondotikan izan ezkioz, eraginkorragoa. Zazpina markagailua. Kanpora juntzaio errematea Asteasuarra beren kideari 8 eta 7 Agustinen alde. Behatzi eta 7. Amaika eta 7. Amabi eta 7. The answer, my friend. Amalau eta 10. Gaizki ulertze horiek garesti ordaintzen dira. Bata bestean gatika. Amaika eta 14. Amabost eta 11.
Kanpora, ozta. 12-16. Ondo, alturaz baliatuz, ikutu du aurretik. Behatz puntaz, 17-12. Hemezortzi eta 12. Hemeretzi eta 12. Kanpora funtzaio, Bihurrikeria 14 eta 19. Hace defensa, está Suarrabek. Jarrua garesti saldu nahi dute. 15 eta 20. Oso ondo hauzi, 21 eta 15. Irabazi dute gaurko lehen partida Asteasuarraren aurka. Zoriona bi taldeei kiroltasunez jokatzeatik. Ya no puede caminar, porque no tiene por qué le falta.
aurkeztuko izuet. Zuri zantzita. Txapelketa gora beratzua egiten nahi da ekipoa, ez dugu esango ona. Ni oso kritikoa naiz eta badakizue. Garia okindegia! Garia okitegiaren Bruce Springsteen kantamen ondoren aurkeztuko dizuet. Kafe Iruña da beraien aurkaria eta beraien kanta. Ez da euskal talde batera. Ia ba, arbitroa, lehen hasiko dugu partida. Eta huts, Kafe Iruñaren aldean. Ikior David konexioa. Frutua eman du. Bat eta hiru. Latza, Patxiri, Ikiorrek egitiona, 2 eta 3. Hau eta 2, Fernando errematean bitartez, lortu duna.
Patxik lortu duna. 5-2. Ez ere lortu 4-5. Blokeatzen lortu, 6-4, Kafe Iruñaren alde. Azte jokaldia, jokana ondo inda. 5-6. Kanpora. Zazpi eta 5. Oso ondo altzatu dut garoia. 6-7. Vale, está diciendo el chico del sonido que va a tener que poner las cosas como estaban antes, porque no, hay algo que no le está funcionando a él, hay un ruido ahí. Ikerako erremate horiek oso zaila dire defendatzeko. Atzi eta 7. Behin baloia sarean gainean dagoen. Eta nor baino nor benetakoa da hor. Zortzi eta 10. Kolokazio bixal motza geratu zaio, 9 eta 10. Patxi ere adi.
Bentsinpartak atarako dira benik. Amaika eta bederatzi. Pasain da, kolokazio bera. 10 eta 11. Kanpora junda, 11. Partiduaren erdikalden 11. berdinduta. Eta sarean geratu zaio asmo. 12 eta 11. Oso ona kolokazio aurrutitik. Osokiarra eta ondo bukatu da bide. Ezin izatu patxik blokeatu. Oso zaila da, hortikan ateratzea da gaina pasatzea sarea bestaldea. 13 eta 12. Pasaintzaio kolokazioa patxi ez eskatu ezer epaileari. Ez daukazu arrazorik. Hor bai, hor arrazoia irazten dezue. 13 eta 14. Joko azkarrakin sorprenditu dute, guaingoan, Maria Auzindegia taldekide. 15 eta 13. Amasei eta 13. Amalau eta 16. Partido oso politia ikusten ari da. Goitik eta salto eharra Inez. 17, 14. Hemezortzi eta 15.
Partidu guztiak gogorrak dira. Maila parekatzen ari da Tolosaldea. Kolodolei lanaren esker. Parekotasuna handia dago talde guztien artean. Unite zaio kolokazioa, 16 eta 19. Hogeigarren puntua egin du Gariak. 20 eta 16, azken sakea beraien eskutan. Eta 21 ere bai, Pablo. 21 eta 16, Gariak irabazi du Kafe Iruñaren aurka. Zoriona bi taldei. La otra cámara. Partida berriro ikusiko ditugu Agustin Eneako bideak eta beraien kanta gogoratuko dugu. Eta hauen paren babes taldea. Escape taldearen aiztea. No conozco la palabra libertad. Secuestrado en una guerra. Torturado y preparado para matar. En una bestia. Es un niño que no tiene identidad. Obligado a disparar. Enseñado como asesinar. Y obligado a olvidar. En un infierno terrenal.
Bakizue, ordutegi estuak dugu eta ezin atzeratu. Hor sarea muitu da asko, Ben dauzkeu zare asko plaza honetan, Larramendi auzoan, tartean hemen neskatxa horrela ez esan duen. Zeinen alde zaudete. Lotxati da nire. Eta babesen alde. Arriskutsua gehiago arriskatzea. 4-1. Eta 4. Sorprenditu ditu keinu horrekin. 5-2. Defentsa kanpora, 3-5. Hemen txokonetan dauden zaleak, zeinen alde daude. Zeinen alde daude. Eta 5. Sarea ikutu du bizarrak egin ez du bizarrik egin. Garo izan. Hauek sobratuta daude, kanpora zegoan jokaldi baten, berreskuratu eta berriro, erremate honaz, tantoa.
Espina markagailuan, berdinduta norgehiagoka. Zelaian ondoan gaudela entzuten dugu. Hiru ukitutan egiteko jokaldi alegia. Ondo prestatzeko erasoa. Aize pixkat ere arrotzen ari da, Larramendi Ozoneta horrek zaitzen du kontrola. Atzoko moduan Uzturri ere diskutatzen ari zaigu. Haze defentsak ikusten egia. Kanpora jotzaia azken errebatea. 10-9. Eta 9, aldenik alde ibiltzeko altxabearra dagoia. Goxoki erra jarri dizkiote. Azkenean aprobetxatu, bigarrena. Amairu eta 9. Oso ondo horrezka. Baina hori bai, azkenean, kontrolatzen duenak egiten du kantoa. 10 eta 10. Justu nire pareto gau zain, borroka elegantia, 14 eta 10. Merito handiko defentsa.
11 eta 14. Amabi eta 14. Zoitik berako errematea. 15 eta 12. Amairu eta 15. Arriskutxoa dira hoik. 16 eta 13. Barruan! Ez da goiti berakoa izan, baina ondo bildu du eskuarekin. 14 eta 16. Hemezortzi eta 14. Haze kolokazio politia. Haze goxoki. 19 eta 14. Oidea bezala. 15 eta 19. Eta 15. Babesek dauke bere eskuan azken sakea. Eta partidua bere ganatzeko aukera. Ez du aprobetxatu. 16 eta 20. Sarean geratzen zaio errematea da, 21 eta 16 gailendu da, babes taldea Agustinenean nauka, zorionak bitaldei.
Eta horrengo norgehiagoka aurkeztuko dizuet. Alde batetik eta hemen gertuen, kioskotik gertuen dagoen taldea. Asteasuarra ote! Alza la mano si te gusta el chocolate. Alza la mano si te gusta el chocolate. Pedro Mayo, vetiranían. Pedro Mayo, escuba de testa. Pedro Mayo. Eta beraien aurkariak, urdinez, Pollos Mújica! En la radio hay un pollito, en la radio hay un pollito, el pollito pío, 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 el pollito pío. En la radio hay una gallina, en la radio hay una gallina, y la gallina con el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. En la radio hay también un gallo, en la radio hay también un gallo. Alde zuenen, Ja partida hasteko alde zuenen. Bestela atzera zingo gara. Mila esker. Eta partida hasiko da. Asteasuarra de Pollos Mújica. Pollos Mújica, bi, Asteasuarra be, bat. Asteasuarra be, iru, Pollos Mújica, bi. Iru eta lau. Asteasuarra be aurretik.
Barkatu. Gelditzeko dugu. Berriro sakea. Barkatu, Berdinketa markagailuan 5-0. Bederatzi 7, Pollos Musika aurretik. Amar 8, Pollos Musika aurretik. Asteazorrak bederatzi, Pollos Musika 10. Nahiko parekatuta partida.
Berdinketa Makailoan, 12. Blokeo ona, Pollos Mujikan aldetik eta kanta behientzat. 13-12. Amabost, 12. Pollos Mujika, amabost, Azteazu Erratek, 12. Amasei garrera, Pollos Mujika. Amabost, 16. Pollos Mujika aurretik. Emesortzi, 12. Azteazu Erratek, 16. Pollos Mujika 18. Beste bat, Azteazu Erratek, 17, 18. Hemezortzi eta 19 estutzen dira gauzak.
berdinduta, bi tanto falta, bien talde. Oso zaila geratu zaio Patxi. Hor izan marroi bat, Patxi. 20 eta 19. Pasa egin du. Nahikoa egin du pasatzen. Eta ez du lortu aurpegiarekin pasatzea. 20. Tanto haitzenunak irabazten du. Tentsioa dago, kenduko dugu musika, zentzuten da hemen. Eta lurra jodu! Pollos mugikak irazi du 21 eta 20, Astea Suarra bere gaurka. Zoriona bitalde! Bizi nahi dugu! Lima. Bizi nahi dut, dano, bizirik egon nahi dugu eta taldeek bai, bizirik segitu nahi dute txapelketan. Gaur behintzat, danak ligila batean sartuta, azken ligila jardunaldia, eta hemendikan ja klasifikazio bat aterako da, eta biharko gurutzak eta bihar ez dago bromarik ja. Hurrengo partida aurkeztuko izuet. DJ postutik gertuen dagoen taldea, Orbela taldea. Esto letra aberatsa dauke, la bestia. Este poeta batek egin da. Eguzki Lore! Astea Suarra, barkatu, nerea katxa. Astea Suarra, taldea! Roten amairu, nabestiarekin, zaparra! Akola hori artean! Hasi da partida!
Epaile gogorra tokatu zaizue. Saiakera importantea. Eta bost. Zazpi eta bi. Zortzi eta bi. Zein importantea da ondo jartzea besoa, gorputza. Hau dantza da, bezalakoa da. Bederatzi eta bi. Oso non guai kontan, hiru eta bederatzi. Lau eta bederatzi. Bostina bederatzi eta gerturatzen. Astea suarra taldea. Sei eta bederatzi. Hamar eta sei. Hamaika eta sei. Blokeo asua, kanpora gultza edo. Hamabi eta zazpi. Zortzi eta hamairu. Bederatzi eta hamairu.
14:10. Hamaika eta 14. Hamabost eta 11. Azupira baten du, sare baten galtu izateak. Hamasei eta 12. Hamazazpi eta 12. Zortzi eta 12. Garaipenetik gertu Orbela taldea. Sonores da. Kanpora errematea. 19 eta 12. Amairu eta 19. Gogoratu, biarantetana, gorita batean bien partido guzti. Ez dago luzapenik. Gorita bat hogei izan ditugu. 14 eta 19. Hogei eta 14. Azken tanto izan liteke Orbela taldearen alde. Sake oso ona, gortitza. 21 eta 14 irabazi du Orbela taldeak Asteasuarra kontra. Zoriona bi taldeai. Beti kiroltasunez. Etenik ez hau hemen, etenik ez hau. Hurrengo partida, Triangulo taldea gorriz. Gracias a la tinta, ya ahora me cambié por la mano de revista. Tu chica me está rayando, dile que no me exista. Si no para este plus, está la pista. Final, Howard, todo va bien. Venimos de abajo, no había nada que perder. Follow de trip, hemos quedado trajen. Empiezo para la ruta que me quería joder. Triángulo en la horca. ¡Pollos, música! En la radio
giro latza, jende piloa Larramendi auzoan. Herriak egindako txapelketa herriarentzako. Herritarrekin partida hasia, bat eta huts, Pollos Murrita. Barruan! Kapoa markatu. Txalo batzuk ere entzuten dira, oso ongi etorria dira, barruan dago jendean, kandi. Sake botzak zailak dira defenditzen. Berriro demoztu du eta sare ondoan utzi. Zein da markagailuan, berdin duta partida. Beste batek, dioken bezala A2. Goiztu, mara bere, Pollos Murritaren alde, tantoa.
tanto gogorra berdinketa hausteko, 9 eta 8 jartzen da aurretikan, pollos mojikan. Eta 8. Kanpora 11 eta 8. Bederatzi eta 11. Zailan ematea. 10 eta 11. Oso kolokazio horrekin. Gogoratuko dugu, arauetako bakala, kolpatzea baloia eta ez laguntzea. Marre bere, 12 eta 13. Amairuna, berdinduta partida. Una berdinduta berriz, ados, bi talde. Kolokazioa zabaltzeko xokia. Amados de Navalau, tanto gorra, triángulo en alde.
oso ondo. Zirean, jokaldi berezi batzuk ere ateratzen dira partida zehar, hau, oitako 16 eta 15. Horiek atzeak atera baina bestela asko altatu. 17 eta 16. Kanpora. 17. Besotik helduta nahi dute añatu. Bukaera arte, talde. Arruan! Ondo gurutzadutako errematea. 18 eta 17. Txokoa bilatu du, behatzetatik. 18 zate, esotik ez lepotik helduta jatu goie. Ansia ez da baten lagun hona, kirol honetan, 19 eta 18. Barrunda eta barruan izan da, 19. Uztarri biri joaz. Uztarri bere. Kankora, 19 eta 19. Trianguloren alde. Trianguloren azken sakea izango da. Irabazteko aukera. Haze oparia. Haze unea egarri du. Oparitzeko. Honegina, tanto baten falta. Musika fuera. Guazen entzutea. Zoriona bitaldei partido polita eskaini zuen. Haupa Tolosaldea, txapelketak aurrera larrai, Stone Pino da honen, Grego partida,
Garia okindegia, txuriz jantzi da, bere maestri. Zasamurra izango, Babes taldea! Que separa el bien del mal. Mi tierra se llama miseria. Y me conozco la palabra se prestado en una guerra. Ia, partiduari hasiera emango diogu. Eta gorekin. Rubén te va hablando de vez en cuando. Por eso me lo tengo que poner aquí. Sarean geratzen zaio errematea. Apa, Julen! Bat eta huts, Babesen alde. Hemen gaude zaleen artean, eta nire ondoan bi promesa, goreieko bi promesa. Nola ikusten zuen hemengo maila? Nire ondoan, eneko dut, eneko boleien, asizan toga boleien, eta gaur egon. Gaur egunen nani jolasten dut. Anondo. Eta zemuz boleien, ze ikusi duzu kirol honetan? Egia esateko lagun asko ditut eta ondo pasen dut. Oso txantia, nahiko hain du? Bina bardira, Babes Garia, nor baino nor? Desde que llegamos a toda la y mañana hay que estar aquí. Álvaro del Camargo. Hau eta hiru Babesen alde. Ahí, ¿quieres que te traiga una cervecita? Venga, te traigo una.
Eta aipatu bat ditut, nola ez lagundu egiten gaituen babesle guztia. Babesle horoko, Keller, Orbinox, Elduaien, Zerrainox, Txantxangorri, Agirre Estankoa, Tolosako Ostalaritza eta Udaletxea. Mila esker denai. Lambroa ere bai barkatu. Ikusi ez bizarduen gaizki begiratzek. Horako ere bai, kamisetak salgai dazkadula, txozna berdean. Oso merke gaina, hiru erosi ez teho batekan merkego. 20 eurotan 3 kamiseta eman ditzakezuen eta toloboloiei laguntza eharra eman. DJ postuan ere, azken pintza batzuk, asteazkenen galdu zianak. Norbait konturatu bali bazan. Hemen daude gintzak. Norbaitek galdu bali baitu, pasa dira hemendik. Beste boltsa txuri bat, bisagarrakin ere bada hemendik. Konporta bat egiteko mono. Hasia segure gerratea moduan, zorionak hemendikan Esteban Eruzki taldeko kideari, berandeon izan omentzien urte betetzen.
kanpora jutzaio. Babesen aldeko tantoa. Eta 11 gariaren alde. Amasei eta 11. Amazazpi eta 11. Aitatasuna oso ondo etorri zaio Bitorri. Hace el bloqueo, balón. Goxoki daitza. Hemezortzi eta 11. Eta hemezortzi. Arean, zaio ematea. Goxoki dabiltza. Errotxapean. Abesteak dio, baina errotxapean ez daude Goxoki. Gazteak borrokan. Eta 12. Amairu eta 20. Sanko borrokan. Zepolitia zan, eta sareak jatu zaio. 14 eta 20. Kanpora sakea, 21 eta 14, bukatu da Norgehiagoka, garia, gailendu da, babesen aurka.
Zoriona, bitaldea. Taldearen ereserkia goazen bertsio original hori entzun ondoren, Kafe Iruña! Emango diogu hasiera partidari. Gogoratu, streamingen bitartez jarraitu daitezkela partido guztiak, gaur eta biharko, Aupa TV YouTubeko kanalen, edo Instagramen, Toloboleiko Instagramen sartuta, eta hango lotura jarraituta. Oso txukun ari dira ematen. Horrela, kompetentzia bizkat dingo dira telebista generalistei. Eta pozgarria da ikustea hainbeste jende gure lagun, gure bideo honetan, mila esker denai, mila esker auzoain.
bloqueo a Ikerre. Oso da Mónica. Kanpora jutzaio Maurori kolokazioa. Mila esker txerrari, hemen testigo hartzeagatik markagailurik. Kanpora jutzaio Ikerri. Kanpora, 6-5 kordelaren alde. Publiko zaio Igorri errematea, 6 berdinduta markagailuan partida. Zazpi eta 6. Zazpina. Zortzi eta zazpi zuloa bilatu du berasak. Campo di Juna Matías, campo di Tabaiori. Alegia ona baina, behatzi eta 8. Hauxe bezala, Matías campo, 10 eta 8. Amaika eta 8.
defensa eta rematea. Biak eta tanto lortu horrekin. Asa. 9 eta 11. Amar eta 11. Ankora jute zaio Maurori nahikoa induna. Zaretik ateratzen baloi hori. 11 berdin duta partida. Amabi eta 11. Zaren gainean gukna alegi guztia. Egin nahian. 14 eta 12. Kafe Iruña Nalde. Ezkerra sartu dugu. 13 eta 14. Amala eta amalos. Eskerrik asko, Fernando. Amasei eta amabost. Amaseina. Iurrikeria inor. Patxi.
Guainko astindure, bai, hori de baki, patxi. 17, 16. Hemezortzi eta 16. Ondo, jolastu dutero, alderik alde, sorprendituz 17 eta 18. Pero lako lanak segitu galtzeko. 19 eta 17. Kanpora. 18 eta 19. Tanto berok di hauek, besoak agarrotan dute dira, lotu. Zorte guztiarekin bai hori ere bilatu behar da. Barkamena xauta, 19 berdinduta partida. Bi tanton, bila. Kanpora, 20 eta 19, azken sakea Kafe Iruñan eskutan. Aurreko akatsa gonponduz. 20 tantoare bai, 20 tantoa egiten duenak bere ganatzen du partida. Musika kendu duen tensioa entzungo du. Aurkeztuko izuet, alde batetik eta kioskotik urrune, Astea Suarra taldea!
bestearetik, gehien aukariak, Agustinera! Epe! Hau bai! Aizuenen, o árbitro Amayosa. Igual yo en algún momento me pido directamente aquí, mejor yo con todo Chile y que me acerquen aquí, yo creo que me podrán incluso venir a dejar. Vale, sí, mejor hacemos eso, pero gracias. Astea Suarrak 3, Agustinera 1. Laugarrenak Astea Suarra, 4. Lehenengo puntua Agustinenean, 1-5. Bigarrena jarraian, 2-5, Astea Suarra aurretik. Berdinketa markagailuan, 5-5. Eta Agustinenean aurretik jarri da, 6-5.
Asteasuarrak 6, Agustineneak 8. Eta berriro ere markagailuan berdinketa. 8 markagailuan. Agustineneak 11, Asteasuarrak 8. Borrokatu baino ezin izan dute. Tanto egin da, Asteasuarrak 9, Agustineneak 14. Asteasuarrak 10, Agustineneak 15.
11. Agustinera aurretik. Agustinera gama 19, Astezuerra 11. Eta amaitu da partida. Agustinera 21. Astezuerra 11. Mila esker, beraza. Polizia da iteatik. Eta horrengo partida aurkeztu baizuet. Alde batetik. Eta kioskotik urrunen. 19:90. Eta bera bestia Basoren de Ibarra, Rote Amairu. Eta behien aukariak, kioskotik urbinen, Txurreria! Eta behien arrezalesti, akutru! Partida azteko ongi joango zen, demoraz ez galtzeko.
Txurreriak bat, 19.90 Kutx. Berriketa markagailuan eta agurtzen ditugu zazpigarren dizukoak, balkoiduak, konkurritua. Alpazuek! Berriro ere berriketa, Pina markagailuan. Txurreriak lau, 19.90 Bi. $19.90 Clau, Txurreriak bost. Hori da, gorputzeko zati guztiekin ematei dago. Saken ezik. Sakea eskuz egin behar da. Ongi ikusi du zuloa honik. Eta berriketa markagailuan, zein da! Txurreriak sortzi, 19.90 zazpi.
19.90 Kamaika, azte zuen. Txurreriak, 14. Ja. Txurreriak 12, 19.90 14. Pare-parean, bi ekipoak. Berriro ere berdinketa, 15-15. Eta 19.90 aurretik jarri da, 16-15. Txurreriak 16. Eta berdinketa berriro. A ver, publikoa pixka berotu, venga txaloiek! Eta berriro horretik Txurreriak, 18-17. Eta horik berriro berdinketa jarri du markagailuan, 18-a. Berriro berriro, emeretzi. Eta horretik Txurreria, hori emeretzi. 19.90 emeretzi, Txurreriak 20.
Eta musika genduko dugu. Horreina, horrein. Ega zerek irabazten dugu norgeia okau. Txala, guazen! Apa Barramendi! Komentatzen didate, mesedez, txotrako barran, pixkanak ajun trago hartzen ze, nahiko beteta omen dago. Protokolo. Mila esker eta lasai tragoa dementzago data. Eta aurreko partida aurkeztu baitzuet! Alde batetik eta hemen kioskotik hartuen Denez! C5 Eta horien aurkariak, arrasaz, Zaikin! Alazo, bero bantzan! Eta txikia! Baudeten azkoratak! Adikurak duen, eageran batera ongi egitea lortzen dugun! Esforzatakoak, eskuekin zerretan, ikotzen Ikarekin, itxaroekin! Eta lehen abiztuaz batera, lau kolpetxo zonbaldela! Tuki esan eta lau kolpetxo buruan! ¡Hausen macho de cuenta! Eta partida, astera doa, Zaikin, Denez, Zaikin!
Denez, 3, Saikin 1. Denez, 6, Saikin 1. Bigarrena, Saikinek, 2-6, Denez aurretik. Denez, 9, Saikin 5.
Tenés, amamos, Saikin Zazpi. Tenés, Tamazazpi, Saikin Sortzi. Deme. Tenés un... Saikin Amaika, tenés Emesortzi. Eta amaitu da partida. Tenez 21 bat, Saikinek 12. Zorionak, bi ekipo, eta zorionak, Larramendi, hau bazuen! Pienso sueño parecido no volverá más. Y me pintaban la cara y las manos de azul. Y de improviso el viento nacido me llegó. Y me echó a volar en el cielo infinito. Mercedes Cancha.
Bitartean aurkeztuko dizuet partida. Alde batetik eta txuriz kantxan dauden bakarrak Euskadi Kebab! A ver, 19.90, canchara, Mechelet, 19.90. Tintotin. Bitartea, errepasa bat emango dugu. Euskadi Kebabeko prezioei. A ver, patatak biterri. Kubra, posterri. Bertetan! Eta beste aretik gara 19.90! Bitalea, ja! Zelaian eta Laizzer hasiko da partida Euskadi Kebab 19.90, Euskadi Kebab! $19.96, Euskadi Kebab 2. Non dago afizio Euskadi Kebabena. Atzo
Zale ugari zituen. Zazpi eta bi, 19.90 aurretik. Bederatzi, Euskadik ebat, bi. Amaika eta bi. Carrilla hartu dute, 19.90koek. Apa Euskadik gara, lo hartu gabe. Guazen! Kaso egin diate, hirugarrena, 3 eta 2. Cabrotero, Lata, laugarrena, 4 eta 2, 19.90 aurretik. Amalau eta 5, 19.90 aurretik. Zazpi eta 4. Zortzi eta 4, 19.90 aurretik. Bederatzi eta 4. Eskertzen da esfortzua, kirolari hauena. Afizioa gaizki behiatzen. Eta 19.90, 15, Euskadik ebat 9.
16, markagailuan, 19 aurretik. Amazazpi, amaika. 19.90, Amazazpi. Euskadi Kebab, amaika. Emerzortzi, amaika. Emeretzi, amaika. Amabi, Emeretzi, 19.90 aurretik. Amairu, Emeretzi. Amairu, 19.90 azkeneko sakea. Amarau, Omei, 19.90 Omei, Euskadi Kebab, Amarau. Amamos, Omei. Eta hogeita batearena, 19.90, hogeita bat, amamos! Mila esker biaketu behi, daukazuen! Hauxe da jaia! Alde batetik eta kioskotik gertuen txurria! Arkutu! Arkutu! Hau! Hau! Eta bestetik alde batetik beste aurkarien aurkariak Fotokafe!
hasiko da ja partida. Bi ekipoak prest daudenean. Txurreria, Fotokafe! Venga, beste pieza bat, bardoien bat, tromboia, zale guztiak hemen dazkak, kitxoiten! Estela, mikrofonoak gini jango nago, Txalabero bat, balkonieko espontaneari, musikari aparta, eta partidu bi jarraitu dugu. Fotokafek 8,
Txurreriak lau. Eta barruan, Txurreriak bost, Fotokafek 8. Txurreriak amar, Fotokafek 13. Amamos, amar.
Zurrediak 11, Fotokafek 15. Fotokafek 17, Zurrediak 12. Amalau, Emesortzi, Fotokafe aurretik. Fotokafe Kemeretzi, Zurrediak 14. Hogei, 14. Azken sakea Fotokafek. ¡Vamos! ¡Ogre! ¡Amase y Ogre! Amazazpi arena, Amazazpi, Ogre! Eta bukatu da partida, 21 Amazazpi Fotokafe txapeldu. Bueno, bien equipo, gran pasue.
batetik eta bentzez! Ama! Ai. Ataska dut agatu da, ama! Eta behaien aurkariak, atzo abestia aldatuta, oazen! Bideoia! Bueno, también equipoak prest daudenen, ea partidua hasteko. Eta partida hasia! Babes B, ama! Taberna! Eta berdinketa markada joan, mana! Bat! Lau eta bi. Lau ama, Babes bi. Sei eta bi.
Ama aurretik. Bederatzi eta bi. Hamar. Barkatu. 3-8. Babes B 3-8. Hamaika, 3. Hamaika, babes B 3. Eta maiga. Ama aurretik. 5 eta maiga. Agapora. Amabi 2. Ama Gamalo, babes B 2.
Amazazpi, zazpi. Hemezortzi eta zazpi. Hogei eta zazpi. Eta hogeita bat garrera. Hogeita bat eta zazpi. Amainase, zoriara biekikoi. Eta beste aldean ligan, Beltzez, Jurre, klasiko batekin, Sanpaleko gol! Bi ekipoa prez bali baude, ezure kotxi. Eta hasi da partida. Vitaúd Jurre.
Fotógrafo Dutch. Fotógrafo bere lehenengo taldean du. Bat eta hiru. Lau eta bat, Jure, aurretik. Hiru eta lau. Jurek sortzi, fotografek lau.
Fotokafeik zazpi. Zortziarena fotokafeik zortzi eta hamaika. Fotokafeek bederatzi, Iurrek 14. Iurrek 15, Fotokafeek 10. Hamaika eta 15. Iurre aurretik. Fotokafeek 12, Iurrek 15. Iurrek 16, Fotokafeek 13. Hamazazpi eta 13.
Fotokafek 14, Iurrek 18. Amabost eta 18, Iurre aurretik. Amasei 18, Iurre aurretik. Iurrek 19, Fotokafek 16. Eta hogei hogeita bat amasei, Iurrek Iarre, zoriona, bi ekipoi! What's on system? Evil like a combination. Piden dónde está el puto dinero, hijos de puta. Banqueros, políticos, empresarios, soy la puta lacra de esta sociedad. ¡Ay, guerra! ¡Sua, sua! Bate kirurita, venga a mí. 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 Aurkezten dizuet, urreko partida, alde batetik eta urdinez, kioskotik hartuen, 19.90. Eta kioskotik urrutien behaien aurkariak, Laja Saikin! Epe, si, vale, espera, parkatu! Ya está. Daukat lío bat kamisetekin. Esaten jate, hemen lagun batzu baditugu despeinda dutenak, eta komentatzen jate, Ane,
Italiara omendik joa eta Marta, Belgika, Euskal Herria usten dute ikasteko. Bidaia, biei, apasuek! Eta nahi duzuenen, zelaia edo sake edo aukeraketa egin. Eta aldan, azkarren, partidoa hasteko. Apa zuen! Apa Larramendi, mila esker Larramendi hauzai. Kolorolei 11. txapelketa, bertan egiteko aukera emateatiken. Mila esker! Babes B, lau, 19.90 huts. Bi eta lau. Babes B aurretik. $19.96, Babes B, bost. Zazpi eta bost. Ardemen. $19.90, sortzi,
Zenik guante. Zortzi eta bost. Babes B, 6, 19.90, bederatzi. Amaika eta zazpi, 19.90 aurretik. Amabi eta bederatzi, 19.90 aurretik. Noventa, amalau, Babes B, bederatzi. Amasei eta bederatzi.
eta hemen zazpi. 19.90 aurretik eta... Amabi eta hemezortzi, 19.90 aurretik. Emeretzi, amairu. 19.90 emeretzi, Babes B, amairu. Hogei garrena egin dute, 19.90, hogei eta amairu. Eta bukatu da partida. 19.90, hogeita bat. Babes B. Villascar, mi equipo de alegría cómica. Hogeita bat, amairu, larkatu ez. Aztu zaitezatea. Hogeita bat, amairu. Eta horrego partida aurkeztuko izuet. Alde batetik, hemendik kioskotik gertuen, Ama! Eta behien aukariak, arrazaz, Zaikin! Zahar eta gaztea, eta txikiak, saltauteten azkaratak, adikurak duen, ea denon batera ongi egitea lortzen zugun. Embozatrakoak, eskuekin zerretan, bikotetxo eman. Ikaikarekin bitxalo egin, eta lehen abestu azkaretan, labortetxo zuen aldeta. Tuki esan eta labortetxo dugan. Hase gantzate cuenta. Eta bi ekipoa prest daudenen. Baizaren. Eta arbitroak nahi duren.
Saiki diru, Amar. Amasei, Saikide Giru. Txalo batzuek, Saikide entzat, eta animatzen dugu, duenta bat egun. Bakagailu bai. Eta mazazti. Ama kemeretzi, Saikin lau. Bost eta emeretzi. Eta jokatu da partida, 21 eta 5. Zorionari, bi ekipoei, Armazun! Itxaropen ari gera, arratsalde honetan
Aupa! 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 Eta bestaletik, berrez, beren aurkariak, denez! Gozu, etxaiz, gozu, etxaiz, gozu, etxaiz. Eta bi ekipoak prez ditugu, dantzan. Patxi, abiso ematen denen, hasten da partida. Denez, lau, Euskadi Kebab, bat. Euskadi Kebab, bi, Denez, bost. Euskadi Kebab, hiru, Denez, sei.
Zazpi eta lau, denez taurretik. Eta zortzi, denez taurretik. Zarea bizi erdu, Txon. Bederatzi eta sei. Denez. Amar eta zazpi. Denez, Tamaika, Euskadiko bat bederatzi.
Amazazpi, denez, 10 Euskadik emat. Eta sakea kanpora. 11 eta 17. Denez, aurretik. Eta 19, denez aurretik. Horri, denez, Euskadik ebat 13. Eta 21 karrera, 21 denez irabazle. Zorionak, bi ekipoek! Se necesita una poca de gracia para mi party, ahí arriba, Para bailar la bomba, se necesita una poca de gracia para mi party, ahí arriba, Árbitro 3 dago. Árbitro 3 dago. Ekipoak non daude. Sugar eta Baserri, zelaira mesedez, kantxara. Eta aurrera partidakin, aurkezpenekin, hasiko naiz. Eta Adarbik eta Kioskotik hartuen, Sugar! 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 Eta bestarenik, Kioskotik urrunen, Baserri! Rianseira! Baserri!
te voy a dar cuando me por la ribeira. Descalcinha con la arena parece una viajera. Descalcinha con la arena parece una viajera. Ondinhas de partiduari hasiera emango diogu, baserri sakea. Zakimontzarekin, lehen tantoa, ordezko jokalariak ezin du ikutu badoia. Barkatu, baloi bat sartu da, zelaian, horregatik eten du arbitroa. Sentitzen dugu, baina ezin da jolastu, beste baloi bat badirago zelaian. Hor, ingurua kabiltzatenak, mesez, orko zibili. Oso ona defentsa hori. Bueltatu da klasikoa. Zortzi eta lau, baserriren alde.
Sugarrek lortu du tantoa, 8-6. Kanpora, 9:17. Kanpora utzi gatu. 9:17.
Amaika eta amazazpi. Hori gehiagi izan, ja, hombre, hori gehiagi. Amabi eta amazazpi. Este tanto Sugar eta Amairu eta amazazpi. Kontuz ibili. Hor, harria da baina. Amalau eta amazazpi. Barrura sakea zuzena. Amabost eta amazazpi. Hemezortzi eta amabost. Amasei eta hemezortzi. Amazazpi eta hemezortzi. Emozioa iotzen dikoa partido honetan. Puntu batera jarri dira. Hemeretzi eta amazazpi. Hemezortzi eta hemeretzi. Bakatu.
du baimena eman atera izateko epaia. Berriro atera behar da. Zain da, eta era oso ona ez da izan, altxatzekoa, hogeina, tanto batera, tanto aitetunak irazten du partida. Musikari gabe, tentsioa entzuningo dugu. Sainez egin du tantoa. Animatzen da jende guztia pila esartzea. Kanpotik garen nahi bali mazue esartu. hasiera emango diogu, eta gogoratu alde baten nazkegula Iturri taldekoa. I
taldetik, beltzez jantzita, eguzkidore! Ez naizela oso normala inoen ez tostadure ala esan bizibezela nainoko inezeko dela ez aldeixeko suposo zela lotzetan bizibidela Así egingo da partida. Eta ba, Bikairu. Iruna eta ane esaken
Makiliaz kanpotikan pasada baloioi, horregatikan tantoa da Euskiloaren aldekoa. Ia ba, ze izan da? Arbitroak dio, barruan izan dela. Zortzi eta 6. Euskilore aurretik. Eta zortzi jarri du markagailua Alaitzek erremate horrekin. Zortzina ados bi talde. Mila esker, eskatxa. Mila esker. Zaten zaigu. Behatzina, esaten dute. Zintzo demonio markagailuak egun osoan. Amar eta bederatzi. Amabi eta maika aurreratzen da Iturri Taberna taldea. Amaia.
Iturri aurretik. Hamalau eta hamairu. Hamalauna berdinduta. Hamabost eta hamalau. Pasa dute. Hamasei eta hamalau. Guztitore aurretik. Kanpora. Hamaseina, berdinduta. Pasaina. Eta hamasei. Sakea ezin da rematatu sare gainetik. Sare gainetik. Hori baimentzen ari gara ligila osoa. Ez, olaztu. Olaztu zuenak ere baimentzen dira. Hemeretzi eta hamasei. Hemeretzi, hogei eta hamasei, Euskiloneren azken sakea. Hogeita bat eta hamasei, Euskilorek irabazi du partida Iturriren aurka.
ditudan eta denon barrenen txakurrari ez dago zeri zurik gabe badakizu Altxa behar da burua Eta hurrengo partida orkestuko izuet. Alde baterik eta Beranjas, 3 taberna. Para ezin darenik ezin esan, ikurra galduta gabiltzegan, la benean, irupetan, mugimendu hau sortu zan, zuera zaino zela, sonu sistema guztietan, talare, buku azurik, bai azurik, bukaren azurik, konzentetan, azurik, azurik, bai azurik, bukaren azurik, Eta beste alenigan Eguzki taberna. Eta bitatea prez, partida zela doa. Torneo mi equipore.
Eguzki 11, Hiru Tabernak 6. Eta 12 Eguzkik. Hamalau eta 6, Eguzki aurretik. Hamasei, Eguzki, Hiru Tabernak 6. Hemezortzi eta 7. Hogei eta 7. Eta hogeita eta 7. Eguzki, irabazle, mila esker, bi ekipoi! Eta horreko partida aurkeztu baizuet. Kioskotik Urrunen, Urdinez, Elorri!
Eta geroskatik urriren, Baserri! Apazen! Eta bi ekipo artez, partida aztera da! Zortea bi ekipoek! Azerre batea, falta botatzen edo, daza. Sarean geratu zaio errematea. Lau eta bat. Berriro, sarean, alegina, bost eta bat. Sei eta bat. Zazpi eta bat. Lotzen dira zapatila. Lokarri luzia zera. Barruak. Zortzi eta bat. Beste zapatila daukeko. Sareko borrokan, garaile bat, baikoz, behatzi eta bat. Hamar eta bat.
Etorri den bigarren tantoa, 2-11. Hiru eta 11. Gol jarri du. 12 eta 3. Bost eta 12. Kanpora 6 eta 12. Ekipo osoak errematatu du. 7 eta 12. Cable de defensa que no se lo había manejado. 13 eta 7. Oso no jarri hor Ioritze. 14 eta 7. Amagost eta 7. Zortzi eta 15. Bederatzi eta 15. Hamar eta 15. Bere borna psikologikoa dago, jokoan. 16 eta 10.
Zazpi eta hamar. Hamaika eta hamazazpi. Hemezortzi eta hamaika. Hogei gontan, eta gaietu da, hamabi eta hemezortzi. Ies egin duen eza, ja justu baloia zegoen tokia. Hamairu eta hemezortzi. Hori da efektitzea, hori. Hamalau eta hemezortzi. Eta hamalau. Zaio atera maian. Hor bai, hor konektatu dute, Joritz Zaza. Amabost, hemeretzi. Hogei eta amabost. Tanto importantea zan hau. Azken sakea baserri niztutak. Amasei hori. Hamazazpi eta hogei. Hemezortzi eta hogei. Tanto aitea da. Hogeita bat eta hemezortzi irabazi dute baserri tabernakoek. Elorriren aurka, zoriona ditaldeek.
Eta aurreko partida aurkeztu baitzuen. Alde batetik eta Kioskotik Urrune. Euskirole! Eta behin aukariak, Kioskotik Urbinen, Mendialdez! Haupa urtik! Eta hasi da partida!
Sei eta bai. Azte giroa, azte gau giroa. Zazpi eta amabi. Amairu eta zazpi. Hamalau eta zazpi mendialde aurretik. Hamabost eta zazpi. Zortzi eta hamabost. Euskirorek daude sakea. Hamasei eta zortzi. Zortzi eta zortzi. Basain da, baloi hori sarea. Edukatzi eta emezortzi. Anbora jutzaio erlotea. 10 eta emezortzi. Hamaika eta emezortzi. Ezin izan du baina. 19 eta hamaika. Hamabi eta 19.
kontuz, leheneko ondo jarri alta bat bestean aurretik. Beste lautarra jango zuen. Amairu eta hemeretzi. Amalau eta hemeretzi. Hore bide erdian eskartzea. Kanpora! Amabost eta hemeretzi. Hogei eta amabost, tanto batera geratzen dira Mendialde taldekoa. Ez dute lortu da, 16 eta hogei. Kanpora, 17 eta hogei. Hace defensa. Hemezortzi eta hogei. Hace defensa dute. Ez duten aldurai, Carolina. Kanpora gutzaio, 21 eta 18 azkenean irabazi dute Mendialde eta Arraroe. Eguzkidoren aurka, zorionak bitaldei kiroltasunagatik. Eta horrela partida orkestuko dizuet, alde batetik eta beltzez, kioskotik gertuen,
Eguski! No me importa lo que de mí se diga, usted es su vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y vuestra novela. Bebiendo, fumando y... Eta da Euskarria, Kurrinez, Iturri! Again! Sorteo bi ekipoei! Eta arbitra eta bi ekipo nahi dutenen, azten gara! Apaxel! Hasiera emango diogu partidari. Tenemos Santia salto egin du. Bat eta huts. Bana markagailuan. Bi eta bat. Markagailuan. Jendean txaloa hori entzun nahi ditu, bai? Hiru eta bi. Lau eta bi. Dena bide, Ikuru! Bota nahi izan du da motzegi. Hiru eta lau.
5-3. Opariak alde bintatik. Lau eta 5. Oso ondorizik. Nahikoa induzua bait. Kanpora jute zaio este hori. 5 markagailuan, empate a 2, berdinketa. Bloqueoa Yolanda Herrera. Izugarria alaitzen defensa. Serie eta partea politia ikusten dira. Zuzena sakea. 7 eta 6 aurretik Iturri. Bakamena ere eskatu jo. Barruan. 8 eta 6. Zazpi eta 8. Momentu aliatu da eskertzeko nire ondoan daukaten lankidearen lana. Demetrio markagailuekin egun osoa. Eskerrik asko bebe. Bederatzi eta 8. Bederatzi eta 8 lumaitek eguzkiren alde. Amar 8. Soy aquella niña de la escuela, la que no te gusta cuando me llegas, a la que tú me notas y dices, hombre, hombre. Soy aquella niña de la escuela, la que no te gusta cuando me llegas, a la que tú me notas y dices, hombre. Grazie dama. Markatu momentu bat, 11-8. 11-8.
ondo hau, 11:08. Zera alde salbatu dute, izan dute pasa, sarea, 12:08. Kanpora, jokalari berak, barruan. Kanpora, aitortu du jokalariak. Kaixo ama, 11 hilabete, 11 horri, 11 saiakera. Babikoz gauzan ezen esateko dauzkadanak era egokian adierazten. Beti bultzan dituzu egitzeak ematera, arazoi aurre egitea. Gaurretzean nahiko nuke, hartu dituen erabakiak, oso bestelako bide batetik egin aurrera, eta ezinezkoa zitzaidara zera ipatzea. Orain kontatuko nizkizute hainbat gertatzen. Zenbatetan ikusi zaitudan, bertatik baina urrutik. Zenbatetan ies egin lehorren zuen besarkala bat emateari, betu nintzelako zure banatuko zenituela nire operitasunak, ezak, ezin egonak. Alaxe zen. Bizi poza eman beharrean, zama bat gehiago. Zorion du dio, zoriontzeko akar. Mailu eta ama. Askotan amestea ere nahikoa zen. Aspaldiko lagunak ere bertan dira. Eta bai, zutaz ere itzien dira. Eta nire baitan, itzuli bat bete gabe geratzen da, iturretatik itzien dago. Zure begira da jarreta. 14 eta 10 eguzki tabernaren alde. Zene besoak, zene begia zurekin batera. Bizitzak ezin bestez apurtutako gure arteko katea berregitea. Dio, eta berriro. Luze joango da gure bizitzean elkartzen. Bitartean, badaukagu aukera hor bat hartu honetan aurkitzeko. Badakik egaia bizea dela. Netetxura, baina itxarupen hau. 15 eta 10. Bazen garaia ez da. Babai, azkenean amaitu dut. Eta azkenean esan dizut, zera azkeneko izan. Musu eta esarkare agaldo ibatzo ditzako. Eta jakizu, nik ere maite zaizua. Bihotz-bihotzez, Mikel. Soriako espetxetik, Mikel Aretz esan dit. 17 eta 10. Zortzi eta 10. Kanpora utziatik. 19 eta 10. Hogei eta 10. Azken saia Euskiren eskutan.
11 eta 20. Hogeita bat eta 11, guzti nausitu da, Iturriren kontra. Zoriona bitaldei, tiro honean dikoa. Eta horreko partida aurkeztuko dizuet! Alde batetik Burdinez, Sugar! Eta berrien aurkariak, Naranjas, Hiru Taberna! Ara ezin garen ezin esan, bilkurak adutak abiltzegan, bata besten aldabenean. Irunetan, mugimendu hau sortu zan, zuen zega, zuen sistema guztietan. Alare, urua zuti, haima zuti, Zuti, Hiru Taberna, zuti! Partido honen bukaeran esango ditugu bihar goizeko, eguerdeko 12 arte ongo diran partidan. Lehenengo 16-renak, lehenengo kanporaketak idatzitak geratuko dira eta esango ditugu partidu honen amaiera. Eta Hiru Tabernaren aurka azken partidan, ligillako azken partida da. Gaurko azken norgehiagoka Sugar!
taberna aurretik. Barruan. Kanpoa. Barruan. Bina. Barruan hiru eta bi, aurreratzen da Sugar taldea. Ez du pasatu da izan, ez dakit zer gertatu zaion, gaur eta bi. Hiru eta lau! Hiru eta bana, hiru! Lau taberna dugu partida, hiru taberna! Bost eta lau, Sugarren alde. Sei eta lau. Zazpi eta lau. Barrura sartu, Juanillo. Bost eta zazpi. Sakez ere eurregoa, 6 eta 7. Zuten den berekidea, el puto amor, ez esan ez. Zazpila! Eta sareak garatzen zaio hau, 8 eta 7. Zebadoia jarri dut, Nereskak, 8. Estilizatu altza ezkerrez, 9 eta 8.
Berdinduta partida, bederatzina. Oso ondo joazen egia, oso ondo. Hazi, zenbat ikasi duten azte duten. Hamar eta bederatzi. Aleginak hori du hemen, aleginak. Hartu beste baloia bitarten. Asegi dezagun. Ez, txek, horretu bat. Amigo. Ona. Sartu eta, 11 eta 9. Barrua! Azte rematea. 10 eta 11. Izatu defendido. Amabi eta Amar. Amairu eta Amar. Amalau eta Amar. Amabost eta Amar. Ez izuke joa lehi horrek. 16 eta 10. Barruan, zintan gainen, hori da kalkulatzea. 11 eta 16. Ondo jolaztuta gaia, beste aste bete eta finalea jo. 12 eta 16.
Unitzaio, Sugar taldeko bidai. 13 eta 16. Amalau eta 16. Zaizke gauzak ateratzen Sugarrekoei. 15 eta 16. Orain bai, zuloa bilatu dute. 17 eta 15. Hemezortzi eta 15. Hemeretzi eta 15. Hamasei eta 19 dute ikuta ernakoek. Sake zuzena Mozart. Profesionala zindu. 17 eta 19. Hogei eta 17. Azken sakea. Ez da sartzen. 18 eta 20. Sartu presio gehiago. Arruan da. Hiru minutan. Eta hori nada markagailuan. Tanto baten jolastu dute partida. What's the message from the beat? Esaten hori, beste azte bete eta finalera, hauek. Zoriona bi ekipoei. Kaixo adiskideak, prest zaudete esparroak errekin, zuen ezunen dantzan jartzeko. Yeah! Esparroak irrolin! Orain esango dut biharko gurutzaketak nola geratuko dira.
Sugar. Lona Otorra, ¡Aupa!